erakusgarri moduan Iruñan, Gasteizen, Bilbon eta Donostian mosaiko simboliko batzuk osatu ditugu. TTIP, Zeta eta Tizaren aurka. Milaka euskal herritarrek giza ekimen europearra sinatuz agertu duten 3.260.000 europearren babesa jaso du. Europar eskalan sinadura bilketa marka guztiak apurtuz eta merkataritza libreko itunen aurkako jarrera esanguratsuan bilakatu delarek. Etorkizuneko diseinatutako merkatal politika hauek direlarik, aberats eta pobreen arteko desberdintasunak areagotzen dituztenak, baita planeta ustiatzen dutenak ere. Norberekeriaren ideologia berri hau argudiatzen dugu, justizia eta ankerkeria zapaltzailea. Berdintasuna, benetazko lanpostuen sorrera eta lan eskubideen babesaren alde borrokatzen dugu. Baita giza eskubideak, ingurumen justizia, zerbitzu publikoen babesa, giza baliadun jabetza intelektuala eta herrien benetako demokraziaren alde ere. Horregatik, erabaki nahi dugu eta TTIP, Zeta eta Tizari ezetz esan. Euskal Herrian TTIP, Zeta eta Tiza ez. Multinazionalak boterea hartzeari ez.